Kaixo denoi, hemen gaude beste behin be, Busturialdean gertatu diren albisteen errepaso egiteko eta datozenen aurrerapena emateko. Beraz, hasi ingo gara. Emakumeenganako indarkeriagaz amaitzeko eskatu dute herritarrek kalean. Azaroaren 25ean elkarretaratzeak egin zituzten herrietan eta adierazpen instituzionala be irakurri zuten. Bertan, argi utzi zuten gaur egungo gizarte eredua aldatu egin behar dela. Berdintasunean, askatasunean eta errespetuan oinarritutako gizartea eskatu dute herritarrek eta instituzioek, emakumeenganako indarkeriaren kontrako egunean. Horretarako, konpromisoak hartu behar direla esan zuten, herriz herri egindako hainbat elkarretaratzetan. Cesar Carmona gazte gernikarrak gurpildun aulki barria behar du, eta ari laguntzeko janari bilketa egin zuten joan den asteburuan. Eroskik eta Saiborrek antolatutako ekimen horretan, 2.583 euro lortu zituzten familiarentzat. Hain zuzen, herritarren borondateari esker batutako elikagaien baliokidea dirutan hartu du Cesar Carmonaren familiak, eta herritarren elkartasuna eskertu du. Gurpildun aulki barria behar du Carmonak, eta berau ordaintzeko erabiliko dute batutako dirua. Era berean, plastikodun tapoiak batzeko kanpaina be hasi zuen Asinzok elbarriak gizarteratzeko elkarteak, Carmonaren familiari laguntzeko. Dagoeneko, hainbat tona batu dituzte, baina beste 12 tona beharko dituztela esan dute. Santa Catalina jaien barruan, 36ko gerran fusilatu zuten Alejandro Maiona izan dute mundakarren gogoan aurten. Hain zuzen, herriko alkatea zen Maiona, 1927 urtean atxilotu eta erail zutenean. Eta haren omenez, monolito bat ipini dute bere izenaroan plazan. Mundakan hainmaitatua zen alkatea fusilatu zutela 75 urte bete direnean, herritarrek bihotzezko omenaldia egin gura izan diote. Alejandro Maiona plazan egin zuten ekitaldia, eta haren omenezko monolitoa inauguratu zuten. Frankoren tropek 1957 urtean atxilotu zuten Maiona, Bizkaia hartzerakoan. Urte bereko otsaiaren 5ean fusilatu zuten Derioko hilerrian. Gabonetako postal eta testu lehiaketa egingo dute Elantxoben aurten lehenengoz. Hain zuzen, 14 urtera arteko umeei zuzenduta dago lehiaketa hau, eta abenduaren 6 izango dute euren lanak aurkezteko azken eguna. QEPA erakundearen ziurtagiria hartu du Bermeoko Beraz bulegoak. 5 urte daramatza bulego horrek zerbitzu eskutitza eskaintzen eta hain zuzen, zerbitzu horregatik eman diote agiria Bermeoko Beraz bulegoan. Zerbitzu eskutitzaren bitartez, Bermeoko udaleko arreta zerbitzuak eskaintzen duen guztiaren barri ematen du Beraz zerbitzuak. QEPA erakundearen barruan dauden 26 kidetatik 9 aurkeztu dira ebaluaketa horretara, eta 8 jaso dute ziurtagiria, Bermeok barne. 10. txarriki eguna ospatuko dute muruetarrek domeka honetan. Azokaz gain, Busturialdeko herri kirolen txapelketa egingo dute aurten lehenengoz. 11:00 hasita, Murueta, Bermeo, Nabarniz eta Markina Semeini neurtuko dira txapelketa horretan, eta 500 kiloko harriari egin beharko diote dira. Eta Bizkaiko bertsolari txapelketaren azken final aurrekoa Gernika Lumoko jai alai frontoian izango da domeka honetan. 5:00 hasiko da saioa eta Ibona Jubia Gernikarra bertxotan ariko da finalerako txartela lortzeko asmoagaz. Finala, abenduaren 15ean jokatuko da Bilboko Miribilla pabilloian. Hauxe izan da aste honetako errepasoa, gure aldetik besterik ez, aste hona izan eta hurrengora.